Kaixo guztioi, gaur irakatsiko dizuet nola jotzen den La Feria de Scarborough edo Scarborough Fair txirularekin. Bueno, lehenengo gauza, abesti hau banatzen da lau esalditan. Lau esalditan gehi koda. Bueno, koda da bukaeran jartzen den zati bat abestia bukatzeko. Vale? Bueno, hasiko gara banan. Lehenengo esaldia, re, la, si, la, mi, fa, mi, re. Bueno, konturatzen bazarete, konpas klabea edo ikurra, eta klabearen artean badago hor bemol bat, bai? B, horrelako zerbait, bai? Bemol bat. Horrek eragiten dio si-ri, bai? Orduan, si guztiak jo behar dituzuela bemolak. Bueno, guztiak ez. Baina, bueno, lehenengo si hori jo behar dugu bemol. Bai, eta nola egiten da si bemol? Fa bezala, baina atz hau, ezkerreko atz hau, kenduta, bai? Orduan, si izango da hau, si bemol izango da hau. Si bemol baino altuagoa, bai? Si bemol eta gero la. Si bemol da la eta si artean nota bat, bai? Orduan, la izango da si bemol. Si. Bai? Si. Bai? Si bemol da si baino basuagoa. Zenbat? Erdi tono. Bai? Baina interesatzen zaiguna da nola jotzen den, bai? Orduan, re, la, si, la. Zati hau da, pausu hau da, apur bat berezia, apur bat zaila, ezta? La, si, la. Kentzen dugu atz hau, eta jaisten ditugu atz hauek. La, si, la, mi, fa, mi, re. Eta gero neurria da, beltza puntillo duna, kortxea eta beltza, orduan. La, si, la, mi, fa, mi, bai? Orduan, joko dut lehenengo esaldia, bai? Eta egiten dugu ligatua. Ligatu, nola egiten da? Arnasten dut, arnasa hartzen dut sakonki, eta gero putz egiten dut, bai? Rururu esango bagenu bezala. Mingaina, goiko hortzetan, bai? Rururu, bai? Hor, bale? Putbol borregarria da, baina, bueno, horrela egiten da, bale? Rururu. Bueno, horrelako zerbait. Bai? Kontuz, beti bezala. Beko notetan, kontuz ibili behar gara, batez ere, haize gutxi, eman behar zaielako, eta noski, atz guztiak kontrolpean eduki behar ditugulako. Bai? Kentzen baldin badugu edo, iez egiten badigu, haizeak zulo batetik, bai? Ateratzen zaigu, pues, soinu txar. Bai? Imagina zazu, re, edo zein atz mugituta egongo balitz, hau, ez badu ondo izten, bai? Soinua okertzen zaigu, bai? Orduan, saiatu behar gara atz guztiak kontrolpean edukitzen, eta jotzerakoan, pues, haize korrontea kontrolpean ere. Horreze bat da apur bat zaila, bai? Bueno, joko dugu re, la, si, la, mi, fa, mi, re. Bai? Gelditu bideoa eta martxan jarri do, praktikatu, bai?
saiatu hainbat aldiz, ondo aterarte, bai? Arnasketaren kontrola, atzen kontrola, putz egitean haize korrontea ez moztu, bai? Haize korrontea aproposa eduki behar dugu, eta horrelako gauzak, bai? Kontrolpean eduki behar ditugu. Bueno, hurrengo esaldia. Bueno, isilunetxo bat dago, ordun, agertzen zaigu la, do, re, do, la, si, sol, la. Zer gertatzen da? Si hori ez dela bemola, bai? Agertzen zaigulako B-kuadro bat. B-kuadroak desegiten du bemolaren efektua, bai? Berez, partitura honetan, si guztiak izan beharko dira bemolak. Baina, B-kuadroa agertzen denean, momentu horretan, si hori ja ez da bemola eta da natural. Arrunta, bai? Si natural. Horrela, bai? Si bemol, ahí va. Si bemol, si natural, vale? Ordun, bigarren esaldia, la, do, re, do, la, si, sol, la. Nik uste dutela errezena. Batez ere, ezkerrarekin bakarrik jotzen delako. Eta haize korrontea, bueno, zenbat eta zulo gutxiago estalita, orduan eta horrazagoa izango da, ezta? Orduan, la, do, re, do, la, si, sol, la. Bai, eta haize korrontea apur bat indartsuagoa izan behar da, ezta? Bai, la, do, re, do, la, si, sol, la. Ez dut uste arazorik izango denik. Bueno, gelditu bideoa, praktikatu esaldia, ondo aterarte. Gero, re, re, goiko re, bai, hirugarren esaldian, gaude, re, do, la, sol, fa, mi, do, vale? A ver, re, do, la, sol, fa, mi, do. Joko dut. Bai? Goikorretik, bai? B-kodora. Vale? Re, do, la, sol, fa, mi, do. Eta haize korrontea hemen izan behar da indartsuagoa eta hemen suabeagoa. B-kodo delako notarik zaiena jotzeko eta ez du behar haize handirik, bai? Orduan joko dut. Bai, mi, do. Eta gelditu bideoa, praktikatu hainbat aldiz, onater arte, beti bezala, bale? Ligatua egin behar dugu, bai? Eta gero, laugarren esaldia eta azkena, bai? Bueno, gero, falta zaigu koda, ezta? Edo bukaerako zatia, baina orain laugarrena, azkenengo esaldia, do, re, la, sol, fa, mi, re, do, re. Kontuz, do, re, nota grabeak, do, re, la, sol, fa, mi, re, do, re. Orduan joko dut. Bai, berriro. Bai, honi haize gutxi, honi haize gehiago, bai? Gelditu bideoa, praktikatu hainbat aldiz, ondo aterarte. Eta gero, bueno, musikarekin egiten baldin baduzue abestia errepikatzen da, ez dakit bost aldiz edo, bai? Blogean agertzen den musikarekin egin da, bai? Bost aldiz edo egin behar da. Baina, bueno, azken aldian, ja egiten da koda, bale? Eta koda da, hor agertzen den zatia, bai? Fa, si bemol, si, bai? Honek ez dauka B-kuadrorik, orduan bemola izan behar da. Fa, si, sol, mi,
do, mi, re. Fa, si, erraza, fa, si, sol, bai? Mi, do, mi, re. Horrelako zerbait. Bai? Errepikatu hainbat aldiz, ondo atera arte. Orain joko dut musikarekin. Baina, batez ere, baina bakarrik, egingo dut, audioren zati bat hartu dut, eta hartu dut bukaera, ezta? Orduan, joko dut azkenengo aldia, hasieratik, re, la, si, la, mi, fa, mi, re, eta koda, bai? Errepikatu gabe, bale? Egingo dut nik. Bueno, martxan jarri, praktikatu, esandakoa bai, esaldi bakoitza ikasi hainbat aldiz, ez ikasi hasieratik bukaeraino, baizik eta lehenengo esaldia, musikarik gabe, lehenengo esaldia, gero, bigarren esaldia, ateratzen zaigunean, hainbat aldiz, esaldi bakoitza, bai, praktikatu, bai, buruak jakin behar du zer egin behar dituen atzek, besta? Edo zer egin behar duten atzek, obesan da, eta esaldiz esaldi ikasi behar duzue. Eta gero, ja daukagunean, egin musikarekin, bale? Bueno, urrengo bideora arte, bai? Momentu horretar arte, dena ondo joan dadila. Venga, agur.